Iñaki Olalde naiz, Abudengoa, irakaslea, nire herrian ekimen sozial desberdinetan parte hartzeaz gain, Ezker Abertzalearen erakunde desberdinetako toki egiturako, herrialde egiturako eta nazio mailako egiturako partaidea izan nahi zune eta etapa desberdinetan. Halaber, zinegotzia garai desberdinetan izanik udalbiltzaren sorrera parte hartzea egokitu zitzaidan, eta Arabako Batzar Nagusietako kide gisa ere garatu dut nire militantzia politikoa. Etorkizunari begira jarrita, belaunaldi berriekin batera, Ezker Abertzalearen iragana oraina eta geroa uztartuz, Euskal Errepublikarako bidean daukagun erronkaz jabetuta, ilusio kolektibo berriak sortu nahian, beste alde bat jartzea erabaki dut, prozesu honetan parte hartzeko proposamena onartuz.